Dena asmatuta dago fikziozko film labur bat izango da, eta gure protagonistak Lur eta Martin izango dira. Eta, bikote hau duela 6 hilabete ezagutu zuten elkar, eta lehen bistaratuan bikote harreman ohiko bat dutela dirudien arren, beraien artean ez da horrelako ezer hitz egin. Hau da, inoiz ez diote izen jarri beraien harremanari. Orduan, fikzio honetan murgilduko gara elkarrizketa hortan. Izan ere, bikotea bainugela batean kokatuko da, bainuontzi batean, eta Martinek Lurri galdetuko du ia beraien arteko harremanak izenik balduen, eta izenik baldin badu zein den izen hori. Eta bestaldetik, Lurrek ez du nahiko izen jarri harremanari, nahiago duelako dena airean utzi, konpromisoetan erori gabe, eta pixkat bi alderdi horietako gatazka edo elkarrizketa deserosoetan hortan murgilduko gera, helburu bat izango, konklusio batera iritsi arte. Eta, nik uste dut gustatzen zaizkitalako elkarrizketak pantailara ekartzea, ze askotan elkarrizketa deserosoak dira, edo gune pribatu edo intimoetan gertatzen diren elkarrizketak dira, eta uste dut egoera deseroso hauek eroso bilakatzeko erakutsi behar diala eta normalizatu. Eta hau izango da dena asmatuta dago film laburren helburuetako bat.